urdurik eta preokupazioa ez bai. Azkenien, azkenengo 3-4 aste hor gauz, eta ez dugu urtetan. Egizi da, beste talde batzupe hor gure onduen dauzela eta defentsi asko ez dauela, baina, ja, hasi bigaira gazten. Beti ez ga egon bihar itxaroten zuk ez tozu irabazten, baina eta besti epez. Oin guritoketako, eta zapatuen guritoketako irabaztie eta dana epintie irabazteko. Zuluan egon arren, garaipen batekin eta aurkarien emaitza batzuekin batera, jaitzeratik atera zaizkidete jardunaldi batean? Baina ez da, objektibo eta ez da ontxe ja urtetie eta jazta ez. Nik pentsu dela irabaztie, partio ez da, batzutan. Irabazten bozuzu. Eta beste talde bi erobe bai, irabazten badabe, baina zure konfiantza handitu iten da, badakizu zer dan irabaztie eta lagundu etxotzu ez. Eta ni pentsot, ontxe garrantzitsuna dela, Levanten kontrateko gauza batuen, eta hori partidu irabaztie. Levante izango duzue Arerio, Hueskak pasaden ostiralean 2-2 menderatu zuen. Horrek esperantza emango dizu 12 partiduko goladari amaiera ametzeko? A ber, Levante da oso talde desberdine. Ez dato desberdine aurre erutz oso ondo ibiltzen die, oso aukerak egiten dabe, golak bebai sartzen dabe, baina bebai batzutan Eurepe atzekaldien, ez da bisa hain ondo. Ez da atzekaldien, da defentsa bezala talde guztixe, ez? Karo, azkenien, joten basa gorutz, eta gorutz ezimosuz gauzak eta aukerak, normalen nun egon bisa txartu hau, ez? Eureibe etxeake aukerak, eta guk hoxe aprobetxau biogu, ez? Itxen gogorrakatzi, eta gero aurrien aprobetxau, ez? Aber aukerak iten dugu zen, lehenengotaz, eta aukeraken gero golak sartu. Zer nolako partida espero duzu? Nik pentsu zabala izango dela, euren futbola ikusitxe gero, ez? Ze eurek ez die geratzen atzien, eurek aurrien dekezen jokalaizekin eta erdixen jokatzen dabezen jokalaizekin normalien aurrera doi, ez? Guk egon biga ondo defentzan, despiste barik, erru barik, eta ez da erreza, azkenengo partiduetan beti jogu, ez, erru bat, ero despiste bat, ero zer, ez, baina, konfiantzak bibida, ondo egongo gaiela, konfiantzaz, gauzak ondo egingo guzela, eta gero, erdirik kanpotik aurrera bebai, aukerak eta golak. Bajal xente zenituzten eta Brian Gilena gaineratu da. Ze garrantzia izan dezake horrek? Azkenengo partidutan bera izen da, ez Brian Gilek atakien eoskun jokalari arazo geisha beste kontraizuei, ez? Bera ez dau, ez da gizema partido ez da egongo, baina hau bai bentset, eta zeo zer aldatu egin bida, aukerak etxeko eta heltzeko, ez? Orduen, ni pentsetot entrenamentuek, azteko entrenamentuek ondo jundiela, eta, pentsetot gogorra izango gaiela erdikanpotik aurrera. Pentsetot, azkenengo partiduetan ez dut sartzen gol asko, baina zuk aukera egitxe jozuz, ez? Eta ni pentsetot zapatuen egingo guzela aukerak. Goera honetan, beldurrik ez izatea ezinbestekoa da? Bai, baina ez da erreza, ez? Bilurrez egitea, ez? Azkenien, beti egoten za bilurrez, pentsetan, erru bat egin bot, gol bat sartzen bozkue, gero, hori izen normala da, baina, konfiantzaz jolastu biogu, konfiantzaz egon bigazela izen, gero konfiantza nik eurei emon bihotzet, eurek niri, euren artien emon bihotze bakotxai albokuei, eta aberrolan, talde on bat egin dugun, talde gogor bat egin dugun, eta disputetan dugu partidu azkenengo momentu arte. Lehen esan duzunez, garaipena behar da. Lortzeak zenbat balioko luke eta ez lortzeak ze suposotako luke? Lortzeaz, lehen esatena,
burureko, bakotxen burureko, danon burureko, ez? Esatozu, ostras, por fin, irabaztozu eta esatozu, badakigu zelan irabazten dan. Hori, guretzat ondo etorriko haku. Espada dugu irabazten? Esatozu, joder, aber zer etxen dabien bestiek, orduen bai pentsako zu, aber zer etxen dabien beste taldiek, aber ez da dabien irabazten, ez? Baina, bueno, nik pentsatot, ondo gauzela, gogor gauzela, pentsatot, ondo urten bigaiela partiduen, pentsatot, dominetako partiu izango dela, eta ni pentsatot aukerak engo guzela. Gero, asmatu edo ez, hor egongoa, baina ni pentsatot asmatuko gule. Baina ezkena, ze esango zenioke burumakur dabilen Eibarko zale horri? Bueno, normala dela, baina, bebai, konfiantza eukitie taldiaz eta jokalaizekin eta danokin, eta seguru hor gauzela, egize dela kostau itxakule irabaztie, baina ez dugule galdu aukerie mantentzeko kategorixan, eta hemendik aurrera seguru partioak irabaziko gule, eta seguru datorren izango dela lehenengue.